Normalean ordu terdi, ordu bat harina heltzen gara irteera izango den tokira. Eta, bueno, denpora daukagu kafe bat hartzen edo joaten gara, pixka denpora pastako. Da, gero eserita goten gara hemen erropa prestatzen. Eta, bueno, jantzi, direktoreakin batxarra egin karrera nola planteatzeko eta gero ja irteera joen, pixkat berotu harina denpori badaukagu eta bestela karrerara eta listo. Bueno, esango nuke oso personala dela, ez? Zendari bakoitzak bideratzen duela bere modura, baina gure kasuan behintzat saiatzen gana ahalik eta lasaien egoten, etxetik etortzen bakoitzan helburuak zein den jakinta, eta bueno, gai konfiantza transmititu, ibilbidean azkeneko aldaketak badaude komentatu, aurkariak pixkat azterture bai, berrien bat badagon, eta bueno, aurretik planteatu dugun estrategian konfiantza transmititzen saiatu, ez? Bueno, nik kasuan hion denak, karrera aurretik asegurau biti denak goiteta dauzela, karrera ostelako gatzakin edo zeusen nahi badau asegurau, eta bueno, gero karreran ziar abitai 20 puntutan egon laguntzeko, eskeri hortak gauzelako. Bai, gero zin jozu preparau karrera baten ze pasabidan, eta data emisa. Pasakin dena, data emisa. Kategoria bakoitzan premiak eta helburuak diferenteak izaten dira, ez? Batzutan korritzen ikasi, beste batzutan zuzenean emaitza lortzen saiatu, karrera irabazten, orduan zenbat gorago, beharrak edo jartzen jogun helburuak zehatzagoak izaten dira. Ze izango litzaken beharrezkoa, ibilbidea ondo jakitea, punto garrantzitsunak edo arriskutsunak zein izan daitezken identifikatzea eta batez azkeneko 3 kilometroak ondo memorizatzea. El día menos pensado, ninguno. Lau buelta txiki, berritik pasten da, buelta bakoitzean, eta bosgarrenan luziagoa, bai? Portua gesten dugunean, eskubit hartu berrian ezkerrea, luzia. Lehenengo lau bueltatan, importantena hemen bakizute, salida hartzen dugu variantetikan, haiziak eskubiti joko egu portu arte, 5 km/h gehiago ez du markatzen, orden ez da inbesteko diferentzia ingo. Nor bakizute beti latigo hoiekin arren ibili berda, herria sartzen gamakoitzen aurren noteko, bai? Berriro latigo, eta azten da lapa bera ja, gatuko zaztela inkluso kadentzi gabe, eta hor oso arren ibili berda, korteak egiten dilak hori bai? Isleta batzu daude erdian, isletakin kontu zibili. Lehenengo salidatikan, lehenengo momentutikan aurrezten dugun guztia, gero ongi etorria izangoa. Atzetik hasten baga, jak kontranguz, karrera guztia eta buelta matia oso zaila da. Zabala eta sartzera eskumetara eta da oso zaila sartzie, porque jentik borrokatzen dago sartzie puertora, baina ja behin sartzen da nien etxendak eratu moruen, eta orduan zuk ezin duzu pasa aurrera, eta portu behar. Poliki moruen, zu zoiez lasai, pero ezin duzu kasi pasa moruen. Zaiatu bida hori. Horietan beti, klaro eduki, jogun indar guztiak utzi behar ere, utzin behar dira. Zeko kapen horrek posile gu salbatu paso zailoi superatzea, eta gero horrekin bat. Aurrean otiakin bakarrik, batzu igurpila jarraitzea eta kortian sartzea asko zerrexagoa, nahiz eta indarrez egin fuerte zeon. Kurban eskubira asko estiratzen da, igotzen. Kurba bat eskubira eta asko estiratzea horre. Azkeneko subideain eta bideztua sartzen gan momentun, grupoak jautxia dela. Atzean baldin gaude, ja oso zaila aurreko garrapatzea eta fora jogatzen ga, orduan azkeneko subidea hortan kurba hontaino, a muerte, eta kokapenangatik bakarrikan ja posible dugu irabazi zehoze, bai? Ez da izan berre sprinter puro bat, hemen postu bat arraskatzeko.